Iraganak eta orainak bat egin dute gaur eta Bilbon historiaren askatzailerik entzutetsuena azaldu da bere hitzetan egungo egoeran bizi den desinformazioaren aurka lehiatzeko. Simon Bolivar, EITBko egoitzaren aurrean agertu da medio publikoetan Venezuelaren egoeraren gaineko berrirakurketa susta dadin. Unkituta lurralde eder honetara nator berriro nire herriaren aurka esatin diren gezurrak ez sinesteko eskatzera. Jautxoek behin eta berriro errepikatzen dituzten gezur horiek aberastasun eta esklabo egarria baino ez dute oinarri. Hala Euskal Herritik Venezuelari elkartasun keinua azaldu zaio eta herrialde Latinoamerikarretik datozen informazioak desitxuratu eta manipulatu egiten direla mahai gaineratu du Simon Bolivar berezi honek. Komite internazionalistak eta askapena mugimenduak antolaturiko ekimen hontan, herrialdean astebete barru egingo diren hauteskundeek duten garrantzia azaltzeaz batera, mendebaldeko munduan sistema eskapitalistak hedatzearen beldurra salatu dute. Tengo un mensaje! Nire Venezuela maitea, urratz doa aurrera, bere bigarren eta behin betiko independentziaren alde. Iraultza Bolibartarra buruan duela. Menderatuta zeukaten boteretsuen katea gainetik kenduz. Bere duintasunaren eta subiranotasunaren alde ari da borrokan. Bidegabekerien aurka eta benetako demokrazia eraikiz. Honengatik guztiagatik martxa deitu da gaur arratsalderako, Bilboko plaza Biribiletik abiatuta, arratsaldeko 7:00 aurrera.